Kaixo, berriz hemen nago miren Hernaniko polikiroldariko monitorea eta zuekin nator egiteko tik panpin bat. Eta ze materiala erabiliko dugu? Papera, bai? Botatzeko ditugun paperroiek aterako diogu etekina. Venga, guazen gauza politak egitera. Hasiko gera. Hartuko dugu gure lehenengo folioa. Eta egingo dugu tolestu. Baina honela edo honela. Segun egin nahi baldin badugu panpin erraldoi bat, egingo dugu honela. Egingo dugu borobildu, bai? Pizkinak horrela elkartuta eta orain botako diogu kola. Aiba, ez dizuete esan behar dugun materiala. Oso erresa. Papera, kola, itxaskorra eta guraitzeak. Horrekin nahiko. Bueno, jarraitzen dugu. Hartzen dugu papera, uzten dugu horrela, eta orain itxaskorra hartzen dugu, eta egingo duguna izango da izkinetik bota. Bai, botatzen dugu. Hau likidoa da. Badaude beste itxaskorra batzuk, direnak barrazkoak. Bat. Orain daukagula hor, egiten dugu itxatxi, eta erditik ikusten duzu hartzetxoa gelditzen da. Apoiatzen dut lurrean, eta zapaldu egiten dut pixka. Oso ondo, jazta badaukagu hor. Bueno, orain egingo duguna izango da izkina pixka tokertu. Vale? Kartzen dugu eta jartzen dugu barruraka. Perfecto. Ziko dugu lurrean eta beste bat hartzen dugu. Eta gauza bera egiten dugu. Orain hartuko ditugu bi folio. Eta itxatxiko dugu honela. Hemen, eskun batetik, hartukola. Listo. Oso ondo. Ikusten, gelditu zaigu, hor itxatxita. Tolestuko dugu iskin bat, bai? Eta utziko dugu horrela. Orduan ditugu putza eta bi hankak. Hartuko ditugu guraitzeak eta hankatxo bat. Jarriko dugu hemen barruan. Vale? Zen dugu, jarri egiten dugu, estutu ondo. Bai? Eta orain uraitzea irekita, sartuko dugu, eta oso mantso hasiko gara borobilak egiten. Zuloa egin arte. Hemen ikusten dugunean zatitxo bat beste aldetik egiten dugu. Oso, orain ardatza da. Hartuko dugu beste paper zatitxo bat, eta ardatzan sartuko dugu. Normalean, mariposak daude, baina pentsatuko dugu ez ditugula mariposak, eta ez behar. Orduan, moztu egiten dugu paper zati bat,
egiten dugu txurrito bat bezala, eta gero hemen zulotik sartzen dugu. Zulotik sartuta daukagunean, tolestu egiten dugu. Eta daukagu gure lehenengo hankatxo. Egingo dugu bestea. Mozten dugu izkina. Orain izkinarekin zer egiten dugu. Egiten dugu tolestu alik eta etxe. Bueno, orain tokatzen zaizkigu besoak egitea. Horretarako hartuko dugu lehenik eta behin beste fole bat, eta orain horrela tolestu beharrean besoak motzagoak direnez egingo dugu pentsuetan. Tomar espines con la mano es malo, en vez de la mano se usa siempre. Lehenengo ematen diogu forma pixka. Usarás la mano cuando tomes la fruta. Behar bada oso luzea da. Aprenderás Hartuko esto dugu tú. pixka. Bai, egingo dugu erditikan moztu. Erdia hartu, gure itzean hartu, eta hor gutxe gora bera. Vale, ya ditugu bi beso entzatu. Bela. Beste zentruan hobeto. Hartzen dugu itxaskorra. Eta botatzen dugu izkina. Ondo. Vale, nik orain. Normalan egiten eta zarekin abaldu pixkat, balera gehiagoak zizko eta itxasten. Primer, hor, itxatxik egiten dugu, erditikan ere saetzen gara atzak sartzen, eta paneik egiten pixkat testu, gero bere forma hartuko dut. Vale, badaukagu beste beso bat, ingo dugu bestea. Beste forma hartu. Bueno, orain bi besotxoak ditugula, ingo dugu iskin batetik moztu, gure ardatza egiteko, eta txiki-txiki egingo da. Eko, desberdin egin dugu. Edo... Hartuko dugu gure materiala, baina kasu honetan ezin dugu barrutik sartu. Egingo dugu izango da aurretik sartu, aurrean jarri, edo atzean, eta gure izeak zulatuko dute lehenengo besoa, aurrean jarri baldin badagu, eta gero gure enborra. Ben zuloa eginda daukagula, hartzen dugu gure ardatza,
Eta sartu egiten dugu. Jasta. Tinkatuta. Horeak kutsiko ditut beste besoa. Egiteko modu bat. Hartzen dugu gorputza, bai, hemen kolesterolura dagoen aldean. Egingo dugu mueska txikitxo bat. Bai, eta orain sartuko dugu hemen guraitzea. Piskat zabala izan da. Kontrobatuko dugu zenbateko alera duen. Hemen sartu behar dugu gure beso. Kanpotik anjun beharrean, jungo da barrutik. Bueno, igual, ez egiteko zabalagoa bat ez bada, hau molestuko dugu. Hora, besoaren alde bat. Sartzen dugu. Uste? Bueno. Irekiko dugu pixkat gehiago. Eta orain, gura izeekin, egingo dugu hemen, gure zulotxo maite. Eta orain, hartuko dugu neurria. Gure besoa sartuta. Gutxi gora bera egingo dugu hemendik. Egiten dugu hemen zulotxoa. Listo. Hemen daukagu gure ardatza. Eta egingo duguna izango da. Ireki. Lehenengo aldea. Sartzen dugu. Sartzen dugu gure besoa. Bai, begiratu beharko dugu. Bueno, baditugu ja gure besoak. Hau da, barrutikan eginda. Eta hau da, ikusten duzuten bezala, kanpotik. Orain gelditzen zaigu lepoa eta burua. Bale, bukatzeko hartuko ditugu paper asko eta egingo duguna izango da pelota bat. Hau izango da gure burua. Eta lepoa egiteko egin dezakegu sendoa. Egingo dugula borobila, gure itxasoa hartu, eta berriz ere itxatxe egingo dugu. Yo te puedo mostrar cosas maravillosas con la magia de mi alfombra. Vamos a volar un mundo ideal. Será fantástico encontrar nadie que diga no o a dónde ir. Aquellos que Sartzen dugu eta egingo duguna izango da itxatxe gorputzaren zen. Beraz, sartzen dugu berrizko da, gutxi gora bera lepoaren herrialdetik botako dugu, nire kasuan hartzarekin zabalduko dut kola, eta itxatxeko dugu zen. Eta bukatzeko gure burua. Bueno, egin dezakegu. Egingo dugu baita ere,
hemendik barrutik. Vale. Ondo. Gorra muchachita. Bueno, gure pelota pixkat txikila da, egin dugu handiagoa. Eta orain, kolita jarriko dugu. Ondo itxatxeta. Eta ja badaukagu gure pantlina. Kirola etxea! Urren arte!